Bai, bueno, egunon eta ongi etorri gaurko saio ederrontara. Ahoartxo pare bat, irteeran ezkerraldeko, aldikaldeko hortan egongo die Fer Saturdeiko zerrendak edo kuotak ordaintzeko horrengoa kaja bat. Eta beste kaja bat egongo da hemen, Azpeiti Azkoitiko irterakoa. Honen ordainketa gaur edo astelenean egin behar da, abisatzotxuet. Bale? Beste barik. Venga ba. Esker. Bueno, ongi etorri danoi. Jakinean zait eta oin emondako garra batez begoien gauzikoei begira, baina gorkoan goien nagusi eta ZTV jardunaldizen barruan kokatzen da gaurko hitzaldixa eta lanbide heziketako ikasleak bertan dozkagu eta ustot hori aipatzekoa dela, ez? Normalian ZTV jardunaldizen barruan zientzia, teknologia eta berrikuntzan inguruan jarduten dugu, baina beste oso batzuk lantzen dira eta gaurkoan adibez intergenerazionaria edo generazio arteko lanketa hori mai gainean jartzen da, ez uste dut goien nagusitik sekulako lan egiten duzuela ezagutzaren inguruan, baina hirugarren adinari begira edo, ez? Jubilauen esparruan eta gaur egun hezkuntza reglauan kasu honetan dabitzen ikasleak bertan egoteko aukera eukitzea uste dut politxa dela. Aitzatzia, batetik esaten eban, goien nagusi eta lanbide heziketa goien nagusi sekulako lan egiten duzu zegoen formakuntzan, eta uste dut sekulako inbidizia moten dozkuzuela askori, eta gaurkoan gainera aurten behintzatez, urte horren ospako izunean zaete, eta aurrekoan zeuen ekitaldizan egon ezin izan nintzenez, zorionak emon danoi. Esan dagoa, sekulako lan egiten duzu, eta ia denboraldizan jarraitzen duzuen beste batzuk bertan disfrutatzeko aukera eukitzeko. Urte batzuk barro, desde logo. Eta lanbide heziketa eta gaurko gehixari lotura inez, nik neretik aitzatukot. Nik lanbide heziketako automozinoko ikasketak nintzen 2007an, hasi nintzen 2007an eta justo 2008ko krisia hundi haura lehertu aurretik sekulako ez jakintasunean, ni 2009an praktikaldira jut biharran eukanean, bertan bera lagatasaren praktika guztiak estranjeruan, hemengo tailer pila bat izten edo lan barik, eta sekulako ez jakitan zuna zegoen, da uste dut lanbide heziketan gaur egun zaretenak bizipen nahiko antzerakoak eukizein kila, zara eta undixak den sasoi honetan, gerora begira eta etorkizuna nolako izango dan. Nik aitzatu bakarrik, 15 urte berandu hau isa, asko argitzu die, eta gaur aitzatzera goiazenak eta handerre gero berbein dozkun danak, ez dara argitzu eta ondio. Orduan, hasi nintzenean, bazien 20 urte lehengo kotxe elektriko komertzialak esan degun merkauen zerela, automozinoko mundua ezegoan inundik inora gertauta gaur egun datorren erako, eta orduan ja bazien zaratak, formazioa, egokitzapenak, modelo berrixak, rango estendidoko kotxiak orduntxe sortzeko tan zien, ja entzutezen zarata, gero handerrek aitzatu asko bezako naue, baina bazebilen movimentua. Ondoren lanbide heziketako irakasle toko jaten izate automozinuan, eta orduan ja formazio propio jaso behar zen itxuen gai ondara egokitzeko. Eta orduan ez jakintasuna sekulakoa zen. Zena erotena da azkenian alako gauzak urte askoko buruzinoa izaten dela, eta 20-30 urtean argitzu estien gauza batzuk, eta segurazko urrengo 2 hamarkadetan argitzea kostauko dien incertidumbre batzu badarela. Eta lanbide heziketan gaur egun zaretenok, segurazko erabaki batzuk hartu jako itxuzuela seguriade haundi barik, baina bakoitza bidea itzen asmatzen dau. Eta beste barik handerri sarrera moteko, eskerrak emole lehengo bertan egotearren, aitzatzen eman moduan, automozioan batez, baina elektromobilidadean inguruan berbein gozkuberak, esperientziaz 15 urte gorla grupen, lehengo zuzendari komertzial moduan eta ondoren zuzendari orokor moduan, eta gaur egun Lazpiurreko zuzendari orokorra, zontan. Eta uste dut postekoa dela baitza bergaren enpresa bat adibidez alako gai batzutan punta-puntan egotia eta aintzindari izatea eta ezagutza hori herrira ekarri alizatia eta konpartitzea. Beraz, mila esker, azeretako. Vale. Bueno, egunon, eta eskerrik asko denoi hona etortzea garren. Nire izena Ander Aranbudu da, eta Lazpiur grupeko zuzendari nagusi naiz gorkak espliko da moduan. Oindala pare bat hilabete, udaletxetik deitzu zozkuen, Lazpiurrera proposamen bat itzen hitzaldi bat preparatzeko.
Eta entzun da zeuken, Next Generation fonduak, kotxe elektrikuan, pertian, inguruan lanian genbizela, eta gai hori hartutaz, presentazio bat itxeko asmo eukiko ginuan, hitzaldi, zientzia, teknologia eta berrikuntzako hitzaldi edo jardera honetan. Eta tailerrean ibili ginen pentsatzen, horri buruzin edo beste gaien bat topatzia. Eta orduan pentsatu ginen, pertietaz berbein biharrian, garrantzitsua hua izango zela elektromobilidadian kontzeptu basikuei buruz berbaitxia. Asko itxuta gare konbustinoko motorren inguruko elektromobilidadian ibiltzera, baina beste elektrifikazio munduan gauza asko, kontzeptu basiko asko ezagutzeko premian uste garela, porque segitxuan etorri bihadia eta interiorizatzen junbiaga, bai? Eta horrekin hasteko, lehenengo diapositibia preparauta daukatena da, nolabait historizia ikusi mobilidadiana. Ez bakarrik elektromobilidadiana, baitza konbustinoko motorren elektromobilidadiana bai. Orduan, hemen daukatin da, denboran ziar zela jundan evoluzionatzen teknologizia, bai? Eta paraleluan jun izan dira elektromobilidadia eta konbustinoko motorrak. Baina lehenengo elektromobilidadia hasi izan. 1857an, inventau zen lehenengo korrente direktako, korrente kontinuako motorra. Eta 1850an ja karruaje bati integra usotzen motore elektriko hori. 1860an oso abantzia hundixea izan, porque inventau zen lehenengo bateria rekargabliak. Orduan, bateria rekargabliak eukitza, ja lehenengo kotxe elektrikuak fabrikatzen hasi zian. 1877an, danok ezautuko zue, Tesla, kotxe fabrikantia, hori Nikola Tesla inventoriak gauza asko inventau zituen elektrizidadian inguruan, baina bebai inventau zen lehenengo motoria korrente alternakua. Hori 1877an. Paraleluan, konbustinuan be, inbenzioak sortzen juntzian. Lehenengo motorra, konbustinokoa, 1876an inventau zen. Eta 1876an, konbustineko lehenengo motorra, baina 4 denboratakoa, 4 tiempos. 1876an, lehen esan du moduan, motor de korrente alterna. 85an, Daimlerrek integratzen dau lehenengo motor gasolina 2 erruberetako behikulo baten. Orduan da, lehenengo motorra. 86an, Benzek, gero Mercedes-Benz, Benzek lehenengo patentia itzen dau kotxe batena 3 erruberakoa. Eta Daimlerrek urte berdinean 4 erruberatakoa. 92an, Rudolf Dieselek inventatzen dau lehenengo motorra diesela. Baina 1950 arte ez da sortzen lehenengo kotxe diesela, Mercedes bat. Paraleluan bebai, 1888an lehenengo kotxe elektrikoa itzen da ja 15 kilometro orduko ibiltzen dana 0,6 kilobatioko baterisa batekin. 1889, récord del mundo de velocidad. Kotxe elektriko batek itzen dau. Kotxe gasolinazkoa dare ja, baina kotxe elektriko batek superatzen dau lehenengo aldiz 1 kilometro orduko abiadura. Referentzia moduan, 1900an munduan saltzen ziren kotxe danetatik, orduan txeia 140 elektrikoa ziren. Beste 40 bat aporrezkoak. Eta 120 bakarrik ziren 1900 gasolinazkoak. Zeatik, oso nekeza salako konbustinoko motorrak arrankatzia. Dificultade handixak zauzkan. Ze pasau zan? 1913an Cadillacak inventau zeban motor arranke elektriko. Eta hori, eta Forte famosuak, Taylorismo, eta produzio seriekin generaliza oinzian gasolinazko kotxiak. 15 milioi kotxe saldu zian Ford modelo T. Hemendik aurrera, kombustinoko kotxiak kriston desarrollua eukize den, eta 1920an kotxe elektrikuak eta vaporrekoak ja desaparezidu inzian praktikamente, oso gutxi geratu zian. Urrengo pausua kotxe elektrikuana etorri zan 80garren hamarkadan. Kaliforniako estatuan zero emissions mandatori izeneko lege bat irten zan. Eta General Motorsek diseinau zeban
beran lehenengo kotxe elektrikua, EV1, o EV1, Electric Vehicle 1. Baina zeban exito keuki. Petrolixuan lobby danak kontran ipinizian eta irten zan lege hori atzera juntzan, eta txatarra huin zian lehenengo fabrikau zian 1000 eta piko kotxe EV1-ak. Gero 2008an Tesla irten zan, eta ikusiko horretik aurrera ze evoluzio eukidako daben, beste diapositiba batzutan. 1987an Toyotak etara zeban lehenengo kotxe hibridua, eta gero revoluzionau da bena dana dia ODS edo Objetivos de Desarrollo Sostenible dienak, eta dieselgeita. Ez dakit gogoratzen zate, baina 2015an dieselgeita egon zen. Vale. Bueno, lehen esaten dut zutena. ODS-iak, zedia ODS-iak, garapen iraunkorreko helburuak. Hemen 17 objektibo dare, eta importantienetaiko bat da deskarbonizazioa. Eta deskarbonizazio hori lortzeko, Europan konpromiso batzuk hartu dira de emisiones de gramos de CO2 medias por coches vendidos por cada fabricante. Objektibo batzuk ipini zian 19-erako, 20-erako, 21-erako, 25-erako eta 30-erako, 2030-erako. Baitxa, aurten aprobau da, junixuan, 2035-erako Europan ezingo diala konbustinoko kotxe gehiago saldu. 2050an bebai aprobau da, European Green Deal honetan, ezingo dala 2050-etik aurrera gasolinazko edo konbustinoko kotxeekin ibili. Ez da guze pasoko gana hemen 2050-era, baina bueno, hori itzartuta dago. Eta hortaz gainera, bebai, oindala gutxi onartu da, 50.000 pertsona baino gehiago hiriburutan zona de bajas emisionesko partzela batzuk o zona batzuk egongo dira irixitan. Eta gainera, ez dakit esatu dituzuen, baina pegatina honedanak dare, segun kotxiak zenbat gramo CO2 emiteten dituan, zure kotxiak eukilik edo kategoria bat de 0, de Eco, de C edo B. Eta egongo dira toki batzuk hiriburutan nun hone bisak espaldin badazkazu ezingo zehala sartu kotxiakin. Vale. Bien, lehen esan duguna, objektibo batzuk ipini dozkue de emisiones de CO2 eta horre kumplitzeko izun batzuk markatu ditu Europear komunitateak. Zela kalkulatzen dira izunak? Hartzen dira, por ejemplo, fabrikante batek Europa osoan matrikulatu dituen kotxe danak. Kotxe danen horren emisioen medixa bat etaratzen da gramos de CO2 por kilometro. Objektiboa, por ejemplo, 2021an 85 gramo kua baldin bazan, pasatezan gramo bakoitzeko 85 euroko izuna paubia da kotxeko. Por gramo, por kotxe. Egizia da, market share edo koefiziente batzuk ajustatzen diela fabrikante bakoitzak daukan volumena merkatu osoan kontuan eukitza. Ez da berdina, Ferrari saltzen dituela kotxe gutxi edo beste marka generalista bat kotxe asko saltzen dituenak. Baixa da este pooling akordioak edo fabrikante agrupazioak. Honek esaten nahi dau. Por ejemplo, fabrikante batek Teslak oso emisio gutxi, 0 emisio generatzen ditu, eta beste bate generatzen ditu, igual gehiago. Basetxe ditue, agrupazioakin eta medixakin eren artean. Baina objektiboa da, beti, gramo honetara jatzea eta logikamente izunik ez pagatzea. 2019an eta 20an, 100 milioi euro pagauzien izunetan Europan. Baina 21an, joan zan urtean, ja isa ez ebe pagau. Danek lortu izan dabe, eren salmentan mixa gaitxik, kotxe elektrikuak, hibriduak, pulina eta beste estrategia askokin, oso gutxi pagau izan behar izan ditue izunak joan zan urtean. Salmentak, hau da evoluzioa salmentena estatuan, Espainiar estatuan. Eta ikusten dugu, 2014tik aurtengo ekainera. Eta ikusten dugu, diesela zela jundan eukitzen, kuota bat 170-rekoa, eta bajau da oin, 120 bera. Elektrikuak edo kotxe elektrizifikatuak pasau dia baixa 0tik 2014an, eta ointxe dauke kuota bat 130-retik gora. Eta gasolinazkoa, gutxi gora bera mantentzen junda, horre, isa 150 inguru hortan.
Munduan berriz, 6,5 milioi kotxe elektriko saldu dira joan zan urtean. Txina da lehenengo merkatua, 3,5 milioi kotxe elektriko. 95% gaur egunen Txinan saltzen dira kotxe elektrikoak. Europan 1,4, eta Estatu Batuetan 1,10. Eta munduko kotxe elektriko salduena Tesla Model Y da, joan zan urtean. Bien, hemen kontzeptu bat eta presentazio dana isa honen inguruan indo. Kotxe elektrikuetaz berba haitzen hasten ganean, jende gehienak planteatzen dau beti buruan dauzka bi gauza. Ze autonomia daukan kotxiak, eta zenba denbora tardatzen daben kargatzen, eta gero beste batzuk berba haitzen dabe, ze potentzia daukan, ze par motor minutotan, edo ze azelerazio ona daukan kotxe elektrikuak. Baina, kotxe elektriko danek motor berdina dauzke. Batzuk imanekin dia, beste batzuk induziozkoak, zenba motor dauzke kotxe elektrikoak. Badare kotxe elektrikoak motor batekin bakarrik dabiztenak, beste batzuk bikin, beste batzuk irukin, beste batzuk 4 motor elektriko ikutzen ditu errugera bakoitzean bat. Ze flujotako motorrak dira, flujo radial, flujo axial, ze potentzia kilobatiotan dauke, esen kaballos, kilobatiotan dauke. Baterixa, kotxe elektrikotan, baterixa danak iguala dira, zelda desberdina dare, komposizioa gaitxik, modulo desberdina dare, pack desberdina dare, box desberdina dare, kilobatio orduko kontzeptuakin hasi bega familiarizatzen. Guk ointxe kotxe konbustinokoan dakigu litrotaz itzen du beti berba. Esaten du, nire kotxiak erratzen ditu 7 litro. Oingo litruak izango dira geroko kilobatio orduak. Eta baterixa batek egiko ditu 80 edo 50 kilobatio orduko kapazitatea. Kotxiak be arkitektura diferentia dauzke, ez da berdina 48 voltioko bat, 400 voltiotako tensioko arkitektura bat, edo 800 voltiotako tensioko arkitektura bat. Elektrifikazio nivelak be diferentia dare, ez da mild hybrid, plug-in hybrid, vehikulo elektriko, pila de combustible, osinio diferentia dare bai. Eta gero kontsumoan, 8 garra esatera gasolinasko kotxe batek zenbat erratzen daben, baina inobezek ez dago esaten kotxe elektriko batek zenbat konsumitzen daben. Orduan, hasi bega kontzentziatzen, segun ze potentzia dagoan kotxiak, ze pixu, ze aerodinamika, ze motor, ze reduktora, konsumo bat, handixego edo txikixego ekiko dau. Orduan, kontzeptua da, ez bakarrik autonomixaz berba itxia, baizik eta kotxia, elektrikua ezagutzia gaur gasolinasko ezagutzen du moduan, gutxi gora bera. Lehen ikusi duguna, ze kotxe elektriko o elektrifikatu dare, Gero ikusiko ditugu bakoitza, baina hau da bat, ointxe oso modan jarri dena, mild hybrid, hemen diferentzia da, kotxian erruberak transmisioa gasolinasko o kombustinoko motorrak mugitzen ditu, eta motor elektrikoak bakarrik lagundu itzen dotza gasolinasko edo kombustinoko motorreri. Gero da este hybrid electric vehicles, hau be, kasu hontan, erruberak o transmisioa mugidu leke, bai motor elektrikoakin edo bai kombustinoko motorrakin. Baina ez da entxufablia, bakarrik depositoa gasolinaskoa dauka. Gero beste osinio bat izan like, plug-in hybrid electric vehicle, hau da kotxe elektrikoak baina entxufablia dienak. Kasu hontan be bai, transmisioa motore elektrikoekin edo gasolinasko motorrakin mugidu leke da. Baina kasu honetan, baterixak zoaz handixo badia eta baterixak kargau ilezke dia entxufauta. Gero da, behikulo puro elektriko. Kasu honetan, ez dauka gasolinasko kombustinoko motorrek eta erruberak transmisioa bakarrik motor elektrikoekin mugitzen da. Entxufablia, logikaente. Eta beste kontzeptu bat, jende askoko ez da bena esautzen da, hidrogenosko kotxia, pila de kombustibleko kotxia. Hidrogenoko gaur egungo kotxiak, ez da desarrollo berri batzuk badabizten, baina die kotxe elektrikuak. Kotxia motore elektrikuakin mugitzen da. Bakarrik motore elektriko hori alimentatzeko baterixa hidrogenuakin pila de kombustiblek alimentatzen dau baterixa bat eta baterixa gero alimentatzen dau motore elektrikoa. Ontsi ikusiko ditu bakoitza pixkat sakon haue azalduta. Lehen esan duguna, mild hybrid electric vehicle, o microhíbrido o híbrido ligero. Zer dauken honek, ona, motore elektriko txiki hori edukitza
kotxia pasatzen dela eko pegatina eukitzera. Orduan, kotxe honekin gaur egunean edozin hiriburutan sartu lehikeza. Bai? Motor termiko de combustión interna, internal combustion engine, gasolinas edo dieseleskua izaleizke, eta honek mobitzen ditu erruberak. Motorra elektrikoa dauka, bai, baina ez doia transmisiñora, lehen esan du moduan, bai? Da como apoyo al motor de combustión. Normalian motor honek gutxi gora bera 10-15 kilobation mobitzen dira potentzian, gutxi gora bera 17 saldi, eta 150 nitoko parra lagundulik etotza kombustinoko motorrai. Tensioetan, 58 voltioko baterixekin lan itzen dabe, kapazitate gutxikoa dira, 1 kilovatio bat orduko, eta ez dira entxufabliak, ez dira plugin, baina bai kargatzen da baterixia frenada regeneratiboakin. Kersa da frenada regeneratiboa. Kotxia lagatzen dozunean azeleratzen, edo kotxia frenatzen dozunean, baterixia kargatzen da, gero ikusiko zela. Bai? Eta autonomia daukana elektriko moduan da 0. Bai? 0, porque honek inoiz estabil kotxe elektriko moduan. Beti motorra dauka elektrikoa gasolina gaskoa laguntzeko bakarrik. Hau da, kotxe hibridua, baina entxufablia ez dena. Lehenengo kotxe hibridua Toyotak eta zeban merkaura 1987an. Kategoria eko, motor de combustión dauka, baina dauka motor elektriko bebai. Eta kotxia elektriko modon jounleike, nahiz da kilometro gutxitan jun. 40 kilobatiko potentzia, 30-50 saldiko potentzia motor elektriko horrek, parra 50-80, tensinua baterixena 400 voltiokua, kapasitatea 1-3 kilobatio, segun ze hibrido dan, ez da entxufablia, bai rekargatzen da frenada regeneratibokin, baina oso autonomia txikisa dauka elektriko moduan ibiltzen. 3 kilometro, 10 kilometro asko jota. Hibrido. Urrengo zinua da, hibrido baina entxufable. Orduan, motor gasolina termikoa dauka, motor elektrikoa dauka bebai, baina potentzia handixaukin, isa 1 kilobatiora ailegatzen dira modelo batzuk, 150 saldi izan lehizke, parra be 300 nitore arte jun leike, oso parra handixa da hori bai, tensinuan 400 voltiotan itzen da belan, kapasitatea baterixiena 35 kilobatioraino, ordukoraino batzuk, badoz modelo batzuk, hau adibidez, Mercedesa, bai da plugin, bai da entxufablia, eta bai dauka frenada regeneratiba kargatzeko baterixak. Eta honek ja, 1 kilometrora jau leike di autonomia moduan. Zesatian nahi da honek, kotxe honekin ibili legeza 1 kilometro elektriko moduan, baina hortaz aparte, eukileik edo beste 50-60 litroko deposito bat dieselo gasolina kombustinoko motorrakin ibiltzeko. Ontxe asko saltzen dira olako modeloak. Bateri elektriko, hau da, behikulo elektriko klasikua, bakarrik elektrizidade bidez mugitzen dana. Orduan, ez dauka motore termikoa, bai dauka motore elektrikoa, aukera mordua dare merkauan, 50 kilobatiotik 550 kilobatioraino, honek esatien nahi dau, dar ez dela merkauan kotxiak 75 saldikin, baina baitxa 750 saldikin, elektriko moduan, bai? Eta parra, isa 1000 newton arte joan leike. 1000 newton dia, isa Formula 1 bat. Tensinua, hemen bai itxen da bena lan arkitektura batekin 400 voltiokoa, baina baitxa 800 voltiokoak, ontxe kotxe berri asko. Kapasitatea, 30 kilobatio ordutik 110 kilobatiora, baitxa dauka kersa, eta hemen, potentiena, baterixa hundixenak eta gama altuena daren kotxeak, baina merkauan badare 800 kilometro itxen ditzuenak, elektrikua makarrik. Hemen ipini dutzuet beste osino bat, EREP, baina oso gutxi garatu da, lehenengo irtenzian kotxe batzuk, Opel Ampera eta Chevrolet Bot, honek kotxe elektrikoa dira, motor elektrikoak mugitzen dira, baina baterixa kargatzeko bi osino dauz, edo entxufau, edo kotxia dauke motor bat gasolina kargatzen dituena baterixak. Baina ez dira asko garatu eta ez dira saltzen kotxe honek. Bueno, eta azkenengo zinua, hidrogenosko kotxia. Hidrogenosko kotxia, 0 emisiones, pegatina 0, ez dauka motor, kombustinoko motorrek, bai dauka motore elektrikua, erruberak motore elektrikoa mugitzen ditu, 120 kilobatioko potentzia heltzen dira, merkauan saltzen dien bi modeluak,
180 salbidea hori, 300 newton, baterixea 400 voltiokua, txikixea, 1,5 kilowattokua ordukua bakarrik, kersa bebai dauke, kersa bebai dauke, baina gero dauke pila de combustible, o pila de hidrogeno. Hau da dispositibo elektrokimiko bat. Eta hemen transformatzen da energia kimikoa elektrizidadian. Elektrizidade kontinuan, o direktan, bai? Eta kotxiek egitzen ditue 3 deposito de hidrogeno. 6,5 kilo gaz sartuta 700 baretan. Eta autonomisia eukileke dau, 650 kilometrokua. Eta ona dauka gauza bat, 5 minututan bakarrik kargatzen dela. Orduan, 5 minutuko karga batekin, enleike dia 650 kilometro. Eta merkauen saltzen dien bi kotxiak, dia Hyundai Nexo eta Toyota Mirai. Oin arte, komentarixon bat indou kotxia elektrikoan arkitektura buruz. Baina hemen kontzepto batzuk argitzia gustoko jaten. Hau da, kotxe elektriko batek daukan motor, powertrain eta beste periferiko batzun estruktura klasiko bat, bai? Orduan, hemen dago kargadoria, gero ikusiko guze kargadoren mota daren, baina normalian, red generaletik hartzen dugu energia, gure etxetan, energia dago korriente alternan dago, 230 voltios, baina korriente alternan dago, bai? Korriente alterna hori baterixak alimentatzeko, baterixetan beti korriente kontinua dago, kotxiak ukibia dago OBC bat, onboard charger bat, kargador interno bat eukibia dago, bai? Pasatzeko, hemengo 220, hemengo 400 edo 800 voltiotara. Gero ikusiko gu ze kargadore mota daren eta ze velocidadekin lan itzen da ben. Behin baterixia kargauta daukogunean, karga korriente kontinua, motorra alimentabia da. Motorra alimentatzeko, motor korriente alternakoak eta diretakoak garezte, baina generalizauta edo gehixen erabiltzen dara korriente alternakoa da. Orduan, korriente kontinuatik, korriente alternara pasatzeko inversore bat bia da. Orduan, hori da, hemen, inverterra. Inverterrak bi funzio dauzka. Bat, baterixatik energia invertidu eta korriente alternara pasau motorrian. Baina gaur egunean motore elektrikoak be, kersan funzioekin, gero alimenta bitzen dabe baterixia be bai. Orduan, inversoriak izin dabena da, alrebez. Hemen sortzen den korriente alterna, kontinua bihurtu eta berriz baterixia kargau. Hortaz aparte, gero, kotxe elektriko danak, nahiz eta euki baterixia handi bat, por ejemplo, 1 kilowatteko bat, handixenak eukitzen dituenak normalian, kotxia jarraitzen dago eukitzen bebai, 12 voltioko baterixia auxiliar bat. Zetako, argixak, aire akondizionaua, elebalunas elektrikos, horre denak erabiltzeko. Baterixia auxiliar hori, 12 voltios korrente kontinua da. Orduan, hemen dago baterixia handixia, 400 voltios kontinua, 12 voltiosera pasatzeko konvertidore bat erabilia da. Eta kotxe elektriko danak hori eukitzen dabe. Orduan, hori da gutxi gora bera kotxe elektriko baten funtzionamendua. Gero dago BDU, hau da seguridadeko sistema bat, gero ikusiko proiektu bat dako azpi horren horri buruz, eta baitxa, battery cells, modules eta pack. Honi buruz be beste diaposite batzuk ikusiko ditugu. Motor elektrikoak. Hau irakurren gotzuet, elektromugikortasunak 19. mendean dauka jatorrixa. 1821an, Faraday inglesak magnetismoak munduaren bidez, mugimenduaren bidez, elektrizitatea sortzen duela aurkitu zuenean. Teoria honi esker, elektromagnetismoaren oinarriak sortu ziren. Mugikortasun elektrikoaren funtsesko puntuetako bat. Pixka bat berandu hau, 1821an, indukzio elektromagnetiko ere aurkitu zen. Denboraren poderioz, generadoreak fabrikatzeko oinarriak ezarrez. Errotazio elektromagnetikoko printzipio hauetan oinarrituta, elkar uxatzen edo erakartzen diren imanak erabiltzen datza hauen poloen lerrokaduraren arabera, orientazio horrek aurrera edo atzerako desplazamendu bat sortzen du. Piskat teknikoa da, baina hori da kontzeptua motor elektrikoena, eta alternadori eta generadoriena. Bateritan gordetzen den energia invertidu eta mugimendua sortzeko, edo energia sinetikoa sortzen dena motorrian, berriz energia elektriko bihurtzeko eta baterixak arratzeko. 16 urte geroago, 37an,
lehen ikusi duen moduan, Davenport bikoteak korronte zuzena erabiltzen zuen lehen motorra patentau zeban, eta korronte alternakuan Nikola Teslak 1887an, lehen ikusi duen moduan. Bueno, hemen kontzeptu badago, potentzia, neurtzen da tensinuan eta korrente intensitatean, gauza badia batioz, beste gauza badia voltioz, eta beste bat amperioz. Hoitzu eta gauz, danak kotxietan potentzia kabaiozetan ikusten, baina hasi bega hoitzen kilobatiotan ikustera. Referentzia moduan, kilobatio bat, 1,3 kabaio dira. Vale, motorrak. Lehen esaten ginoena, motor danak iguala dira? Ba, ez dira igualak. Oinarte hoitzu eta gare hartzen du konbustinoko motor bat, dakigu daukala kartela, ziguinela, bielak, pistoiak, blokia, zilindruak, kulatia, konzeptu horre danetekin hoitzu eta gare, admisinua, turbua, koletoriak, hori danekin hoitzu eta gare, baina normalian ondio ikasteko daukou kotxe elektriko motorren konzeptuak. Baina askoz be simplio badia, porque bi parte principal dauzka bakarrik motor elektriko batek. Estatorra eta rotorra. Bai? Estatorra, izenak esaten moduan, parte fijua da. Está compuesto por una serie de bobinas independientes de un material conductor y con la energía eléctrica almacenada en las baterías, corriente continua, y convertida en corriente alterna por el inversor, crea un campo magnético giratorio que es seguido por un rotor magnetizado. Bai? Orduan, estatorra, hau da. Eta rotorra da, mugitzen dan partia. Bai? Orduan, rotor es la parte móvil, contiene un campo magnético fijo que se puede generar con distintas tecnologías, con imanes permanentes, con inducción en bobinau, teoría asko dere. Este gira dentro del estator por el principio de la rotación electromagnética y a su vez, mediante una serie de engranajes diferenciales, palieres, etc., permite que las ruedas del coche eléctrico giren y por consiguiente se genere el movimiento. Bai? Orduan, konbustinoko motorrak, pieza mordu dauzke, motor elektrikoak askoz be simpliagoa dira. Motor elektrikoak bai gainera, lehen esan du moduan, flujua izan leike radiala edo flujua izan leike axiala. Ja badare desarrollo batzuk nun motor batzuk dare ja errubera barruetan juten diena. Eta dare kotxe elektriko batzuk 4 motor dauzkenak. Beste batzuk dare aurrian flujo radialeko bat daukena, eta atzeko bi erruetan axiala daukenak. Orduan, ondio ez da teknologia bakarrik bat generalizau kotxe elektrikoen munduan. Bakoitzak, fabrikante bakoitzak experimentatzen ditu estrategia diferentekin. Vale, gero, motor elektrikoak bebai dare bi tipo, baitxa. Korrente alternakoak eta korrente kontinuakoak. Korrente kontinuakoak DC dienak ja ez dira erabiltzen. Eta erabiltzen dira bakarrik, karritos de golf, tailerretako femixetan, eta olako gauzetan. Ja, pertsonak eruateko kotxetan ez dira erabiltzen. Ja, lehen erabilizan zia, baina on ja ez dira erabiltzen. Eta, bueno, segun zela estitatzen dan motorra, 4 tipo diferente dare, baina ez dut uste merezi da benek ikustia, porque oso gutxi erabiltzen dira. Baina bai erabiltzen dienak asko dira korrente alternakuak. Eta korrente alternakuak bi klase dare. Sincronuak, que se caracterizan por una velocidad de rotación directamente proporcional a la fuente de la corriente alterna que lo alimenta, eta el rotor gira a la misma velocidad que hace el campo magnético del estator. Hau da, estatorrak emoten dotza velocidade bat, eta sinkronizauta doia rotorra elektromagnetismo horrekin. Eta sinkrono honen barruan, gehien ikusten dana gaur egunean merkatuan da, motor de imanes permanentes. El más utilizado, aunque tiene el mayor coste. El estator está embobinado y el rotor tiene imanes permanentes. Dauka, rendimentuan resulta honenak. 93% aprobetxatzen da energia sortzen da bena. Kilometro gehiago inleike dira orduan olako motor batekin. Autonomisia lusatu inleike baterisia berdinekin. Problema badauka, imanak itzen diala, ez dakit ondo gaizki deitzen dian, tierras raras horrekin. Eta tierras raras honek 90% Txinan produzitzen dira. Dimensionalmente txikixagoa dira eta oso robustua dira eta resulta oso ona moten dabe.
Gero dareste batzuk de motores de reluctancia, honek sinkronua dia bebai, baina ez da behimanik erabiltzen. Exito gutxio duke. Eta gero dareste asinkronua dienak o induziozkoa dienak bebai. Korrinte alterna, baina induziozkoak. Honek zitzen da zela funtzionatzen dabe, son motores en los que la corriente eléctrica se provoca por inducción electromagnética en la bobina del extractor, con el fin de producir la torsión del rotor. No necesitan una conmutación mecánica como en el caso de los motores síncronos. Se compone de un rotor que puede ser de jaula de ardilla o bobinado y de un estator donde se alojan las bobinas inductoras. Baina honek ez doiazte sinkronizota, doiazte aurraitxe ditzen da sinkrono, doiazte 120 gradoko diferentziakin. Ez da asko erabiltzen motor hau, baina bai Teslak erabiltzen da bena da. Egisa esan, oinbeste Tesla modelo bat etera dago eta ja ez da berabiltzen, porque autonomia gutxia beteratzen da motor honekin. Baina Tesla haundixetan, nun baterixa pixu asko eruateko gai dian kotxiak, nahi hau izaten dabe Teslak motor honek ipini merkiagoa dielako. Baina efizientia gutxixagoa dukel. 85 bakarrik ateratzen dutze, menor autonomia, dimensionalmente más grande, baina más ekonomiko inmanak ez ditxolako erabiltzen. Vale. Bueno, oinbeste tema bat, baterixak, kotxian estrukturan barruan. Baterixak, hiru kontzeptu lantzen dira guk dibizio industrialian baterixetaz berbatan ibiltzen ganean. Eta die, zelulak, cell modules, eta gero battery pack. Horre dira kontzeptuak. Hemen ikusten duzu, por ejemplo, hau Teslako kotxe bada. Ikusi zenbat pila edo zelda dauzkan Teslako baterixa batek. Ixa mila pila eruaten ditu. Pilak izan lizke gero ikusiko, baina izan lizke zilindrikuak, izan lizke prismatikuak, o izan lizke bai boltza edo pouch ditzen dutzenak. Orduan, lehen ikusi duguan, potencia eléctrica, tensión por intensidad de corriente, vatios igual a voltios por amperios, baterixian tamainua neurtzen den kilovatios hora, voltios por amperios hora, kilovatios hora igual a litro. Konparazio bat itxeko gaurko motorrekin. Eta gero, pakak itxeko zelulak juntatzeko estrategia diferentia dare. Batzuk modulotan, baina batzuk dare direkto bai CTP deitzen diena da, cell to pack. Modulotan ipini beharrian pilak o zeldak zuzenian jauzinean juten dienak. Edo beste batzuk CTC, cell to chassis, zuzenian pilak chassisak itzen dau jauzin edo pilak alojatzeko jauzina moduan. Vale. Zeldak, lehen esaten ginoena, kotxien baterixa danak ez dira egualak, eta segun ze zelda erabiltzen dituan, propiedade batzuk edo beste batzuk euki ditzakze. Zelda batzuk dira zilindrikoak, honek Teslak erabiltzen ditu. Euneko 15 merkatuan dauke. Lehen esaten dutena, Teslak elegitzen ditu, baina oso pisutxua dira. Por ejemplo, 1 kilobatiotako baterixa baten, bakarri pilak 500 kilo dauzka. Kotxe bati 500 kiloko pisua sartze jatzu bakarrik piletan. Ekonomikuena merkiena dira, baina efizientia gutxien dauzkena dira. Gero da este pila prismatikuak. Hemen euneko 50 dauka merkauan. Baterixa itzen dien baterixa danetatik euneko 50 olako pilekin itzen dira, olako zeldekin itzen dira. Volumetrikamente oso efizientia dira, eta, barruan kapa estruktura badak eta oso errezak dira aplikatzeko. Eta gero, beste hirugarrena, pouch edo zelda de bolsa deitzen dutzena da, euneko 35 merkaua dauka, volumetrikamente oso efizientia dira, eta gainera harinena dira, karkasia edo poltzia aluminiozkoa dalako, eta orduan oso pixu gutxi hartzen dabe. Gero, zelda honen komposizioan, bi gauza importantiena dira. Bat da, densidade energetikoa. Osea, kiloko zenbat batio orduko sortu leike dituan. Eta gero, beste gauza bat importantia da, ziklos de karga. Baterixa honek, o zelda honek, zenbat aldiz karga leike dian. Edo, kargatzen juten zenean,
zenbat propiedade galtzen juten dituan, bai? Ze velozidadetan galtzen dituen propiedadiak. Orduan, ixa pila denak ion litiokua dira, baina gero, segun ze katodo dauken, elektrodo positiboa, litio ferrosfatokoa baldin bada, LFP-ko zeldak deitzen dira, bai? Honek, densidade nahiko ona dauke, 200 batiora jauleike dira, eta oso ziklo karga asko inlezke dira. 3000 aldiz kargau eta gero, ondiok euneko 80ko propiedadeak mantentzen ditue zelda honek. NMCB bai dareste batzuk, nikel manganeso kobalto, propiedade honekin, 250 jauleike dira batioz, baina 1000 aldiz kargau eta gero, propiedadea galtze ditu, euneko 60 ailegatzen dira bakarrik kargatzen. NCA, kobalto aluminio, honek oso densidade energetiko altua dauke, baina 3000 aldiz kargau eta gero, euneko 50 galdu itxen dabe propiedadetatik. Gero beste batzu da nikel kanbio, honek hibridiotan ibiltzen dira, gero klasikoak, plomo azidokuak, 12 voltioko kotxe bateriak klasikoak, beti erabilizen ditugunak. Eta anoduaz berbaitzen bau, ontxe danak euneko 89 grafitozkoa dira, baina tendentzia badago siliziozkoak eukitzeko. Eta siliziozkuekin esaten da bizte, densidade energetikoa 800 batiotara aiagoleike dela. Orduan, baterixa txikixa hauekin, autonomia askoz handixea hau eukilike. Gero, bateri modules. Orduan, dauzku pilak o zeldak, gero zelda horrek juntatzen dira modulotan. Pilak juntatzen dira modulotan eta juntauleke dira en conexión en paralelo, en conexión en serie. Segun zen lortu nahi edoun. O voltajera ailegatzia, edo amperiotara ailegatzia. Baterixia baldin balauko, 400 voltiokoa, 400 voltioko eukitzen nahi baldin badau, epini behako seriean, hainbat zelda 400 voltiora ailegau arte. Eta gero, beste batzu paraleluan edo kombinauta. Hemen dago ejemplo bat, bateri modul batena pila zilindroekin, o zelda zilindrokuekin, hemen beste bat zelda prismatikuekin, eta hemen beste bat pouch edo zelda bolsakin. Hemen referentzia datu batzuk zeldei buruz. 2008an kapazitatea zeldak produzitzeko 630 gigabatio zian, eta euneko 75 isa Txinan fabrikau dira, zeldak, ondala 2 urte. Hemendik 5 urtera pasatzen nahi da 600etik 2000 gigabatiora. Hemen kriston oportunidadia dago, industrial mailan. Eta Europak pasatzen nahi dago, ISSB-etik euneko 20 Europan fabrikatzera. Txinak pasauko zen 75etik 240 eta gero estatu batuak euneko 13 mantentzen dira. Baina ez bakarriko euneko 2008-koa, 2010-era pasatzen nahi da isa 3000 gigabatioko kapazidade batera. Euneko 46 Txinan inda eta euneko 23 Europan. Fabrikantietan top 10 edo munduko 10 fabrikante handizenak asiatikoa dira gaur. Eta handizena mundutik CATL da. Honek pila prismatikoa fabrikatzen ditu. Hemen darezte Europan proiektauta darezten gigafaktoriako bateriak itxeko proiektuak dienak, estatuan 2 agertzen dira, ontsa 3. bat dago Extremadura aldean, baina bestela Basquebolt, hemen Bitorixan, gero Seateko Martorell inguru hortan beste bat, eta Extremadurako hori. Eta beste mapa hontan ikusten dira zeintzuk dian litio eta beste materia prima batzun, ez fabrikantiak, minak eta nundarezten, bai? Eta fabrikante handixenak, Argentina, Chile, Bolivia, inguru hortan darezten litiokuak, eta grafitokuak, eta Txina eta Afrikan. Hemen Europan egiz esan ez dugu, SB, bateriak itxeko. Ontxe jungoa ikusitxu motorre elektrikoak, ikusitxu baterixak, onboard charger. Lehen esan duguna, kotxe bat elektrikoak kargatzea nahi baldin badau,
Biozino dozko, edo kargatzen dugu gure etxian, entxufe normalian, edo wallbox bat eukileik edo bebai azkarrau kargatzeko, edo kargatzen dugu superkargadore baten, zuzenian kargatzen da, gero ikusiko zela. Baina, bueno, kargatzeko edo etxian, edo wallbox moduko kargadore baten, inbio duna da, korrinte alternea, korrinte kontinuera pasau. Eta hortarako kotxiak eukibia dau, onboard charger bat, kargadore interno bat. Bai? Eta hau adibidez da, Laspiurren aurten entregau duen linea bat onboard chargerrak montatzeko Marrokozen. Hau da, kliente europear baten dako. Eta Marrokozen dauka planta bat, eta linea bat indotzau, olako aparatuak, obeziak montatzeko. Beste periferiko bat da, inversoria, lehen ikusi duguna. Baterixatik, korrinte kontinutik, korrinte alternako motor batera pasatzeko, inversore bat egin bidabena da, aldatu inbida korrentia. Orduan, lehen ikusi duguna, arkitektura mailan gehienak 400 voltiokua dira, baina badare batzuk 800 voltiokuak bai, ja merkatuan. Hau adibidez, Ipower Labsek diseinautako bada, hau hemen Gipuzkoako startup bat da, Donostin dagona, eta ja lortu ditu lehenengo pediduak inversore honenak. Eta hau berriz, sumaixan indako inversore bada, 800 voltiokua GKN multinazionalak indakua. Orduan, inversoriak itzen da bena da, transforma hau, korrente kontinua alternara, eta gero, frenada regeneratibuakin, kersakin, itzen da bena da, movimiento mekaniko hori berriz, korrente kontinuan bihurtu, baterixia karratzeko. Konvertidoria. Konvertidoria lehen esan du moduan, kotxiak jarraitzen dago eukitzen 12 voltio edo 48 voltioko baterixa bat ekipo auxiliar danak mugitzeko. Elebalunak, aire akondizionau, argixak. Baterixa handixa, kotxe elektrikuena, 400 edo 800 voltioetan baldin badako, inbia da bena da, konvertidu 12 voltioko tensiñora. Eta hortako konvertidoriak edar este kotxean. Konvertidor DC-DC, deitzen dutze. Beste honi da, Battery Disconnect Unit. Hau, seguridadeko sistema bada. La unidad de desconexión de la batería BDU está dispuesta entre una batería y el inversor para suministrar de manera estable o interrumpir o descargar la energía de la batería del sistema del vehículo. Honek, seguridadeko sistema bat da, eta itzen da bena da, kortozirkuito bat edo sin problema detektatzen badau baterixetan, itzen da bena da, deskarga, kondensadora handi moduko bada, eta itzen da bena da, baterixa handixa kotxiak daukana, golpe baten deskargau. Gero ikusiko txugu ze proiektu dazkun Laspiurren honi buruz, bai. Eta azkenengo periferikua, BMS o Battery Management System. Honek itzen da bena da, baterixia monitorizau, protegidu, evaluau eta estimau zela kargauia dan, maximizar el rendimiento de la batería, eta gero itzen ditxuna da, informau dispositibuak, olako portuekin, baterixia ze situazioetan dagoen. Lehen esan dugu moduan, beste punto bat importantia bebai ezagutzia dea, ze kargadore mota da eresten kotxe elektrikoak kargatzeko. Hau, etxean daukun entxufe zuko klasikoa da, modo 2. Honek oso karga geltua dauka. 3 kilovatio orduko baino gehiago ezin da kargau entxufe honekin etxean. Korrinte alterna da, eta kotxiak kargatzeko OBC bat eukibia da kotxiak, bestela ezin da kotxiak kargau. Baina ez da oso rekomendablia erabiltzia kotxe elektriko bat kargatzeko. Hibridoakin erabiltzia bakarrik rekomendatzen da. Segaitxik, 3 kilovatio orduko kargatzen baditzu, eta 80 kilobatioko baterixa bat balin badauko, igual 30 ordu egon behar da kotxea kargatzen. Orduan, ez da merezi eukitzia 30 ordu kotxe bat kargatzen. Ze bentaja daukan, honek eta honek, gabian eukileik edula kotxea kargatzen, eta gabeko tarifia kilobatiokua 0,2 o 0,1 eta piku izan leike dela. Merkiena hori da.
normalian, kotxe elektrikoak etxetan kargatzeko, wallbox edo olako kargadoriak ipintzen dira etxetan. Karga helduga da bebai, 7 kilobatio, 22 kilobatio gutxi gora berakua, korrente alternan bebai, horran kotxiak obezia eukibia dau, baina etxean edukitzeko aproposa da, porque kotxi balin badauko gabian kargatzen, 3-4 ordutan kotxia kargauta geratu leike da. Eta tarifa merkiena erabili. Gero merkatuan, beste osino batzuk bai, etxetan ez dianak ipintzen, baina bai zerbitzua moten da benak, dira, por ejemplo, Teslan supercharger edo kargadore azkarrak. Honek 150 kilobatio orduko sartu leike ditu, baina ja korrente kontinuan doia. Trifasikoa dira. Orduan, ze pasatzen da? Hemen ja onboard chargerrak ez da lanik itzen. Eta zuzenian sartzen dau kargadoriak karga baterizetara. De korrente kontinua a korrente kontinua. Ontxe modelo berri bat etara dau Teslak, superkargadore berri bat V3, esaten da benak 250 kilobatio sartu leke ditu, ala orduro. Eta aprobetxatzeko karga hau dana 400 voltiotako estruktura baten, arkitektura baten, ezin da ondo aprobetxau. Eta ja, hasi dia kotxiak eukitzera 800 voltiotako arkitektura bat. Eta oin, kargadore azkarrena nagona merkauan, Ionity Ultrafast da, oso azkarra dia, 350 kilobatio orduko sartu leike dia, korrente kontinuen, kotxiak hau aprobetxatzeko lehen esan du moduan 800 voltiotako arkitektura bat eukibia dau, hau, por ejemplo, Porsche Taycan bada, Porsche Taycanak ilike ditu 450 kilometroko autonomia badauka, eta olako kargadore baten, 15 minutu baino gutxi dautan, kargauleike dia kotxien baterizak. Hone esatien nahi dau, 10 minutu gutxi gora bera 400 kilometroko autonomia bat hartu leke da bela kotxonek. Ze pasatzen da? Karga ultrafast honek, o karga azkar honek, baina ez dotzuela energia saltzen 0 bat o 0,2 kilobatiotan. Saltzen dotzuela 0,5. Orduan, referentzia bat hartuta, 1 kilometroko itxeko, gutxi gora bera 10 euroko faturia pago diezu elektrizitatean. Orduan, asko gerturatzen da gasoian edo gasolinan presiora. Honek gabian kargatzen badau, batxako esebe pasako, paguko dau 0 bat. Baina pagatzia nahi balin badau, kargatzia nahi balin badau, viaje baten dagolako, eta oso azkar, tarifa honetan pago biako dau. Orduan, hone dia, Laspiurren preparo ditun konzepto basikuak elektromobilidadiei buruz. Gero, tema bakoitzean askoz begeixo sakondu leike, baina isa monografiko bat ileke, baterizataz, motorretaz, inversoretaz, baina, ez dut uste merezi da bene. Gau da, kontzeptuak pixkat ulertzeko. Eta ointxe nahi duguna da, presentazio batin, gauza honedana kontutan eukitzea, Laspiurren elektromobilidadian inguruan ze proiektokin gabizen. Esan biharra dago, Laspiur enpresa familiar bat dela, 4. generazioa dago ja enpresan lanian, eta enpresak 1 urte baino gehiago dauzkala. 1 urte honetan, gauza asko egin izan ditugu, behin baino gehiagotan transforma egin behar izanga, zapatak itxetik hasi ginen, gero puntapaixak, baina bai da egizia azkenenko 50 urtean, 2 unidade negozio diferentziauta eukin izan ditugula. Alde batetik mekanizadoriak eta beste batek makina fabrikatzaileak. Baina ez hori bakarrik. Ontsi ikusiko, Laspiurren, esan duten moduan, makinak diseinau eta fabrikatzen ditugu, mekanizadoria gara, presizio altuko mekanizadoriak, apostu potente bat indogo indala 4 urtetik elektromobilidadia gaitxik, baina baitxa Laspiurren car business edo kotxe salmentako unidade negozio dakagu, eta venture capital edo proiektu berrizetan bez hartuta gara eta ontsa erakutziko zu zeintzu dian. Estrukturan, Laspiur headquarter edo instalazio principalak hemen Bergaran dare, ontsa berrizuta darenak, Vitorixan beste Miñanoko parke teknologikoan beste instalazio batzu dauzku, eta 2019tik Tianjin dago Pekinen onduan, Txinan, han beste fabrika badago. Dibizio industrialian, makinak
3 sede hontan fabrikatzen ditugu, mekanizaua bakarri Bergaran, eta Lazpiure Mobility ontxe Bergaran gabiz, baina proiektu bat daukogu mobileko polo berrixian, han instalazio bat hartu eta elektromobilidadezko proiektu danakan han garatzeko. Orduan, dibizio industriala hau da, eta gero beste negozioa dauzkenak dira car distribution, osea, kotxe eta moto konzesionarixuak badauzko, eta aparte beste proiektu batzuk, Golfrates, entzuko zinuten, maskarilla proiektua, Smart Health, Logistik, hau da mundu sanitarixuan inguruan automatizazioa eskaintzen dugu logistikako lanak erresteko. Lehen esan dugun startup hau inverterra desarrollau da bena, ePower Labs, Donostin dago, hemen beparte gara, eta Solid Machine Visions, bizion artifizialeko joint venture bat da, Bitorixako sozio batzukin hemen garena. Eta 550 langile gare, grupo osoan. Hartzen mu bakarrik dibizio industriala, hiru ataletan banatu lehik edo. Bat, makinak. Historikamente, makina espezialakin izan ditugu. Beti, proiektos llave en mano, custom, a medida, baina hori itxiaz aparte, azkenengo urteetan indou, gure estrategia banatu, divididu, familia makinetan, ez beti invento berrixak itzen ibiltzeko. Orduan, 3 familia makina dauzko. Bat, Power Electronic deitzen dutzauna, eta makina honekin itzen duguna da, zirkuito enpresetan komponente elektronikoak insertau. Beste bat, da Machine Vision Solutions. Zer itzen dugu honekin? Vision artifizialakin itzen duguna da, Vision artifiziala integratu itzen duguna da, selekzion hau edo txeke hau, klientiak askotan behar dituen, sobretodo automozioan, eren berzeruei entregatzia piezanak verifikauta. Orduan itzen duguna hemen, velocidade altuan visión artifizialekin pieza horrek txekeu. Dimensionalmente, grieta, roskas, tratamientos térmicos, dana neurtzeko kapazaga oso velocidade askarrian. Eta 3. familia da lighting deitzen dutzau. Honekin itzen duguna da, kotxien fokotan, kotxien foku hartzen bu, bi partetan banatu leke da. Bat da, kanpoko kristala, eta beste bat atzeko karkasia. Makina honekin itzen duguna da, atzeko karkasa hori barnizau. Klientiak barnizauta entregau biharra dauka, eta guk itzen duguna horrekin da barnizau. Orduan, familias de máquinas, beste aldian, mekanizadoriaga, espertuaga forjako utillagia itzen, presizio altuko forjako utillagia itzen, on proiektu berri baten gare, wind energy aerogeneradorien pieza batzuk mekanizatzeko bebai, esperantza asko ipinitza duzku proiektu hontan, eta gure desarrolluak edo ingenieria inbersa itzen du. Baina apostu potentia daukuna indala 4 urtetik da Lazpiur e-mobility. Eta Lazpiur e-mobility barruan, hiru parte diferentziatzen ditugu. Bat, powertrain. Honi ditzen dut zau, lehen ikusi dugun, OBC, inverter, converter, BMS, horre danak ensamblatzeko linea automatikoak. Beste osino bat, beste familia bat, edo beste kategorisa bat dira zeldak. Zeldak ensamblatzeko proiektuak badozko. Hau da LID, hau da CAN, pieza batzuk dira zeldeanak, eta horrek soldiatzeko proiektuak badozko. Eta gero, itzen dituguna da bai da, eskaini linea automatikoak, teknologizia asko diferente integrauaz, automatizatzeko moduluen eta bateri paken fabrikazio automatizatzeko. Gure estrategia barruan, markau ginuan timeline, pauso batzuk markau ginuan. Eta hasi ginen 2021an eta 2026an bukatzeko asmoa dugu. Nahiko ambiziosuak izanga, eta plana ipini dut zau izena Plan CNM. Plan CNM da, 26an 1 milioi fakturatzea nahi ditugulako bakarrik elektromobilidadian. Hasi ginen plana itxen, 19an Txinan genden ja, instalazio berrixak inditzugu Bergaran, unidade negozioa montau dugu, pertsona berrixak inkorporau dia, espertu da dienak elektromobilidadian Europa mailan Lazpiurren, mobilen toki bat reserva dugu,
agentiekin gabiz berba eitzen Mexikon eta Turkian, digitalizazio plan badauko, eta estrategia komertzial bat 100 milioi honetara ailegatzeko. Eta hone, por ejemplo, dia ejempluak ja egisetakua dianak. Hau da, kotxe fabrikatzaile europear bati eskaini dotzaun moduluak ensamblatzeko linea bat. Kontuan euki, honek 100 metro dauzkala. Klientiek bila dau 100 metro baino, luzera baino gehiago dokan nabe bat hau ipintzeko. Eta zabaleran 30 metro dauzka. Gutxi gora bera linea honek bagoitzak 20 milioi euro baino gehiago balio dabe. Eta urtian 250.000 modulo fabrikatzeko gai izango zian. 73 segundoko bat. Ondio pedidua ez dugu itxi, baina espero gabonak aurretik izten dugun. Hau da, linea honen dan tripak. Zela baterixak eta moduluak manejatzen dian, seguridade mailan obligauta gauz olako karen hau bat ipintzera. Baina, egisetako proiektua dago. Hau, por ejemplo, lehen ikusi duguna, OBC, onboard chargerrak fabrikatzeko lineak. Hau bat baina gehiago eginda dauku ja. Bartzelonan dauku bat instalauta, dauku Afrikan, Marokozen instalauta, eta beste oferta asko lusatuta bai. Hau da BDU, Battery Disconnect Unit. Hau gabiz, bai, urtean bukaera aurretik, bezeruak erabakixa hartu bia dau, ze proveedorei asignatzen dotzan pedidua. Hau da Michiganeko planta baten ipintzeko. Referentzia moduan bebai, honek gutxiko gara 5 milioiko linea bada. Hau beroi bakarrik fabrika oso bada. Hone beha 1 metro luzeran dauzka. Hau beste proiektu bada. Hau da Battery Box. Lehen esan duena da. Battery Pack, modulo y celda. Horre dira 3 kontzeptuak. Baina Battery Packan jauzina edo piezia nun ipintzen dien baterixak boxa da. Eta hau da proiektu bat kotxe fabrikante japones baten dako. Hau ja pedidu etxian dauko eta fabrikatzen gabiz. Hemen itxen duguna da bizino artifizialakin, Battery Box horrek txekeau zeldeekin betetzen hasi aurretik. Bi operarixo dare, baina beste dana automatizeuta doia. Eta hau da proiektua lehenengo aldiz, Laspiurren lortu du japones baten dako pedido bat. Bale, hau da Battery Pack. Hemen adibidez, hau gabiz, hemen Euskal Herriko autobus fabrikante baten dako. Ez da jakingo zuela zein dan. Hau da, erek montatzen ditu eren baterixak, eta nahi dabe, bagoitzean da autobus elektriko gehiago saltzen da bizte, baterixa bihar gehiago doke, baina ez hori bakarrik, nahi ditu gainera, eren baterixak beste fabrikante batzu saltzia bebai. Orduan, eren prozesua nahi dabe automatizatzia. Hortarako egon da perte bat, Fondos Next Generationkoa, eta erekin presentagoa eta ja irabazi dugu. Orduan, datorren urtean, hasiko ga prozesua automatizatzeko baterixen fabrikazioa. Hau, por ejemplo, da zeldak. Zelda prismatikuak, olakoa dienak, hone die petaka moduko bat, aluminezko petaka bat, eta itxe jakona da, lit edo tapa hau, soldi hau. Orduan, horrek soldiatzeko, proiektu badauko eskainitza, beste fabrikante europear baten dako, eta, zein gabiz, sartzen dan edo ez. Baina hau izango zen, lai hauta edo makina zela diseinauta dagoen. Tone dia rekorte batzuk, ja bukatzeko, zela jungan agertzen, elektromobilidade honen inguruan, zela ja pixat zaratea haitzen gabizen, eta, por ejemplo, hemen artikulo badago, Lazpiur entra de lleno en el vehículo eléctrico, Lazpiur participa en el megaproyecto del vehículo eléctrico de Volkswagen, Lazpiur acelerón eléctrico, hau da fast forward deitzen dotzena, hau da Fondo Next Generationetan Estatu Espainolian indan perte handixena da elektromobilidadean inguruan. Eta presentau da presupuesto altuena, hau izan da, eta gu barne gare,
eta gainera ga Euskal Herriko pyme bakarra bertan garena. Zentro teknologiko batzuk badare, baina pyme bezala gu bakarrik hemen agertzen ganak, 70 sozioa gutxi gora bera. Por ejemplo, gaur eta bihar, gare Berlinen, 3. edizioa da The Future Battery Forum, eta estan batekin goia ze Berlinera, eta etxeko mutilak bertan dareste gaur presentatzen gure soluzioak. Schneiderrek bultzatuta bebai, agrupazio bat inda Europa mailan, elektromobilidadean inguruan, eta Estatu Espainoletik bakarrik 2 enpresa gare. Bat ia jauzin da, eta 2 geratzen ga bakarrik, bat Lazpiur da. Lehen esan du moduan, Irizakin garre e-mobilitiko proiektuan, basketbol oso ondo ezautzen dugu, Bitorixan, eta mobilekin kriston relazioa dugu, eta reserbata dugu partzela bat, hain pabelloi bat itxeko, eta elektromobilidadeko proiektu gehienak garatzeko. Eta, eskerrik asko. Ez dakit, bat emate galdera bat edo baldin badauka. Erresa, Nik uste dut danok pentatzen gabizen galderia izango dela. Ze kotxe da gaur egun erosin behar. Gure klase mediako hortan. Importantia erostia eta gorlan erostia. Ez, baina, hortaz aparte, hor bi gauzak kontuan aurki behar dira, bai? Bat, azkenian administrazioen aldetik bultzatuta egon behar gala elektrifikazioa gerturatzen juteko, baina, bai, klaru dago ondio behin infrastrukturak ez dela preparauta karga horredanak eukitzeko. Orduan, nik neuretako gaur, segun zeu sotarako, o segun etxian zenbat kotxe dazkazuen, kotxe bat edo beste bat erosiko neban. Baina, nik, por ejemplo, nire kauzuan, klaru ukiko neban hibrido bat erosiko nebala. Hibrido berrixak, kriston desarroio eukitzen da, bizte, ja autonomia altua dauke, elektriko moduan 30 kilometroraino ibili leike za, orduan, eguneroko erabileran elektriko moduan ibili leike, eta gero badakazu autonomia edo lasaitxasun hori gasolina edo dieselezko deposito bat eukitziana edo zin viaje luzea itxeko. Baina adibidez nire etxean, eta jarraitzuaz nire adibidiekin, nire emaztiak egunean 2 kilometro itxe. Edo 3, asko jota. Orduan, bigarren kotxia elektrikua izatea, esan ideia txarra izango. Porque astian behin edo 2 astian behin kargatziakin neku eukiko zeban. Orduan, zure galdere erantzutia, ez muy subjetibo. Niretako bintzat, ontsa momentuan hibrido bat. Nik ustot 2015 ondio oso urrin dago, horre esaten da konbustinoko kotxeik ez diala salduko, baina gauzak aldatzen doiazten moduan, ez dakit, mendik 13 urtera estrategisia hori manteniduko dan, edo zeze aldatuko dan, bai? Porque hor dareste kombustible sintetikuak, dareste dago hidrogenua, gauza asko dare eta desarrollo asko itxen dira, orduan, ni bintzat ontxe aldatzeko eukiko baldin baneban, hibrido bat erosiko neban. Gero ez da berdina, Madrilen bizi, edo Bergaran bizitzia. Madrilen azkenean restrizio asko dare, eta Bergaran ondi hostia jago. Baina, ja entzuten dia Donostin egongo diela. Orduan, hori bekontuan eukibia da. Eskerrik asko Ander, oso ondo esplikauta, zorionak, oso ondo. Nik galdera bat daukat kolkuan. Hor, askotan hemen berba egin izan da, hidrogeno sintetiko horrekin, zein leiken, eta zela gaur egun dabizten kotxe asko ibiliko liaken, eta kontaminatzeko, zero kontaminazion esateakona. Horretaz ez aizartu, etxeixat nahi txein joken, ero zaitxin, baina hor zerbait jakitzia nahi neuke. Jode, Miguel, buena pregunta. Hidrogenuak bi gauza dauzka. Hemen ikusi dugun ejemplua izan da, pila de combustible, baina kotxe elektrikua. Ontxe, ja Toyotak etara dau,
kotxe de combustión de hidrogeno. Hidrogenua erretzen daben kombustinoko motorra, bai? Hidrogenuak zedaka, oin produzitzea elektrizitatea edo gasoia edo gasolinia baino askoz bekaru hau badala. Ze dauka ona, almazen hau inleike dela, bai? Elektrizitatea almazenatzea oso karua da. Nik ikusitza dauka doen dela 10 urte baino gehiago, Japonen, Toyotako presidentia mirai bat arrankatuta eduki, eta tubo eskapian baso bat ipini, eta gare botatzen zaban ura edaten. Egisa esan, kotxietarako oso desarrollo gutxi dago, eta epe motzera ez da ikusten hidrogenozko kotxiekin ibiliko ganik. Bai, autobusak eta heavy duty edo transporte handixan. Hortarako ikusten da, igual merezi da bela, baina kotxe txikixen dako, behintzat tendentzia epe motzera ez da hori. Gero hidrogeno berdia ezin edo CO2 existitzen den aura erosi eta aura garbitzu eta norarte garbitza den edo ez den, Miguel, debate asko dago. Petronorren dako berdia da. Bai, galdera da, bateria lehen esan dugun batzuk iraundu egiten dabela 3.000 ziklo, kargatzen beste batzuk 1.000 ziklo. Persona bat normalez, erabiltzen badin baditu hastian pentsa dezagun 500 kilometro, hori da egunero 100 kilometro, lanera juteko, hemendik Donostira junda etorri, horrek esaten nahi du, 4 urtetan kotxia bateria badik gelditzen dela. Gero ze pasatzen da kotxiakin, bateria horiek aldatu egin dezakete, ero kotxia zuzen ja txatarrara dijoa. Bueno, eza geratzen baterixa barik. Bakarrik, 2.000 ziklo eta gero, edo 3.000 ziklo eta gero, berriz kargatzen dozunean, 100 kargau beharrean 180 karrako jatzu. Orduan, baterixa eukitzen jarraitzen dozu, bakarrik, baterixa horren propiedadiak galtzen juten dira. Desarrollo asko dago bebai, bateria reziklatzeko prozesuan. Gaur egunean, oso gutxi ematen da, ez da biztelako atxatarratzen kotxe elektrikuak, baina hemen ikusten bau, mugitzen da nau, ez dakite, hemen dagoen, baterizetan, hemen, ez da hartzen, barkatu. Baterizen fabrikazioan, pentsatzen da 2030an erabiltzen den materia primetan 150 reziklautakua izango dela. Orduan, bateria horrek erabili izan dianak berri rekuperatzen jungo dira. Orduan, zure galderia erantzuteko, nik ez dut uste uso normal baten 4 urtean gastatzen den 2000 ziklo itxen dianik, porque 2000 ziklo eta ziklo bakoitzean ez dakit zenbat kilometro nekeen, 400 kilometro, 8.000 kilometro ez dut diela. Orduan, ez dut uste gastatzen diena 4 urtean, baina, lehen esan duzutena, itxen da bena da propiedadia galdu, ez baterixia izorrau. Hori izango zen erantzuna. Kaixo, nire galderia da, kotxe baten kostuan baterixia ze porcentaje da? Ez dakite, exactamente, baina neko altua da, igual 125 bai. 125 eukiko da. Ezin dut datu hori ontxe momentuan esan, badakit, euki izan ditugu konzesionari xotan kotxe elektrikon bat ja aksidenti eukitza, eta lehenengo kotxe elektrikoak izan zian, baina referentzia bat eukitzeko, 30.000 euro balio zituen kotxeak, eta baterixea aldatzia, isa 20.000 euro izan zian. Porque lehenengo kotxeak be, ezeren diseinauta baterixak aldatzeko. Orduan isa kotxe dana desmonta behar izan ginoen. Beste galdera da, kotxeak gero eta elektronika geixo dauke, elektronika sofistikaua, alako voltajiak, nien ez elektriztia, alako voltajiak, ze
horren interferentziak babesteko, itxeko, hori izango da arrazatxon bat, ero ondo soluzionatuta dauko ez be. Ez dakit, ezin dut erantzun, ez da, bez. Lehen esan du moduan bai, arkitekturan barruan konbibitzen dabe igual voltaje diferentetako zirkuituak, bai? Esan lehik 12 edo 48 voltiotako zirkuitua periferiko batzuk injarra bialtzeko, eta gero power traina edo motorrai energia bialtzeko beste voltaje altuko batzukin. Seguridade mailan asko avanzatzen jundala uste dut. Ez ga espertua horretan, bai dakitxetena da, lehenengo kotxe elektrikua gaiago zianean, horre reparatzeko, supuestamente, edozein edifiziotan be ezin zian reparau. Eta gaur egunian ja hori astuta dago, eta edozein tailerretan jarraitzen du kotxe elektrikuak reparatzen. Orduan, normatiba aldetik nik uste dut oso rigurosuak izango diala, eta entzuten diak zu hartu daben kotxe batzuk, eta zeu zer entzuten da, baina ezin dut, ez dakit, galdera hori ezin dut erantzun. Behar bada, galdera zea bada, tontoa da, baina ni bizikleta elektriko badauket. Eta ez dut ulertzen, zergatik movimentuen ez dan kargatzen. Eta dana saltzen ditue, gero etxien karga beharreko. Eta ez dakit, hori teknikamente ez dut uste zaila izango danik, ez? Ez dakit teknikamente. Ez dakit, kotxeetan behintzat frenada regeneratibuekin kargatzen da. Bizikletetan egiz esan, ez dakit, inversori daukan edo ez daukan, bizikleta elektriko baten estrukturia ez dut ezautzen, baina, ideia hon bat izango zen. Behintzat, aldapa bera zoianien, horren movimentu mekanikua inbertitzia eta baterixia kargatzia oso ondo torreko zen. Bai, behintzat, autonomia gehiago eukitzeko eta etxian eskarratzeko. Ez dakit. Gero, bizikletetan be, kotxetan importantia da, baina bizikletetan igual isa gehiago pixua da, bai. Ja, bizikleta elektrikuak 20 kilo baina gehiago egitza ditu, eta periferiko gehiago sartu, eta handixagoak edo gauza gehiagokin dimensionau, ez dakit, biablia izango dan, edo ez, edo pentsauta dagoen oso karga gutxi zela sartu jakon etxian, ez da bela merezi regenerazio hori eukitzia, ez dakit, ez dut ezautzen. Kotxietan behintzat, danetan erabiltzen da. ¿Puedo preguntar en español? Sí. ¿El mercado va a tener algún tipo de regulación o va a seguir estando controlado por oligopolios que van a inflar los precios? ¿El mercado de las baterías o el mercado de...? El mercado de coches eléctricos en general, si va a tener algún tipo de regulación o va a seguir igual de mal que el mercado actual. Es una pregunta complicada. Yo creo que la regulación tiene que venir en el sentido de las materias primas que se utilicen tanto en baterías como en fabricación de motores. En cuanto a la venta de coches, la regulación creo que no existe. Hay libre competencia y creo que todos los fabricantes van a querer vender cuantos más coches mejor. Entonces, no creo que a día de hoy esté tutelado de alguna manera ni estén los precios de alguna manera pactados ni de los vehículos de combustión ni de los eléctricos. Cada fabricante sigue su estrategia. Sí es cierto que si hablamos de materias primas que se utilicen en celdas o de tierras raras que se utilicen para fabricar imanes, pues bueno, ese es un tema ya geopolítico con estrategias de país y en los que hay factores que quizás, por lo menos a mí, se me escapan a la hora de tomar decisiones. Aquí estamos viendo en esta diapositiva cómo Europa quiere pasar a fabricar el 20% de las baterías. Hoy no está fabricando nada. Pero en cambio Estados Unidos se prevé que no,
que solo va a fabricar el 10% de las celdas. Lo que está claro es que el top 10 de fabricantes de baterías hoy está en Asia. Entonces, pues bueno, y si nos vamos a mover todos con baterías, pues bueno, está claro que la estrategia tiene que ser tener factorías en Europa también. Ahí sí que creo que es donde tiene que haber regulación y habrá muchos intereses. En cuanto a la comercialización de coches, hay una estrategia, hay una competencia voraz y cada fabricante apostará por vender los máximos posibles. Es mi opinión, ¿eh? ¿Ya? Vale. Tengo una duda respecto al tema eco. ¿No os parece un poco, cómo decirlo, mal llamarlo ecológico cuando en realidad lo único que se está haciendo es mover esa contaminación generada por un motor de combustión a otros sitios? Por ejemplo, en África, las minas de litio contaminan un montón, o sea. Y la electricidad generada también contamina, entonces, no sé, lo veo un poco feo llamarlo eco cuando lo único que estás haciendo es mover la mierda a otro sitio. Bueno, entiendo que es una reflexión y no una pregunta, pero sí, ¿qué contamina más? ¿Generar litio o refinar petróleo para tener gasolina? Es un debate importante. A día de hoy, si le sigues a la huella del carbono desde el principio, sería muy cuestionable pensar qué contamina más. Está claro que cuando el coche está en marcha contamina mucho menos un eléctrico, pero dentro del proceso de fabricación de ese coche pues han intervenido otros muchos factores, como el de la fabricación, como el de la materia prima que necesita la batería, y pues bueno, no sé si no se quiere ver o somos muy cortoplacistas o qué es lo que pasa, pero sí, es cierto. Igual la contaminación en Bolivia nos molesta menos que en nuestras ciudades. Mila esker, Ander, nire galdera hildo beretik doa. Berriro mesedez gogoratzeko zentzuk ziren tierra raras horiek. Litio, baina beste batzuk agertu dira, beste bi gehiago, gutxienez, okeres banago. Tierra raras egin itzen dira imanak. Barkatu, hau dago. A ver, ez dakit daukaten. Hori da, bai. Tierra rara dira neodimio, terbio eta disprosio. Eta honekin itzen diena da iman permanentiak motore, korrente alternako motorrak itxeko. Gaur egunean, euneko, ez dakit, 75 olako motorrak izaten dira kotxe elektrikoetan. Lan esan du moden, efizientzia altuena daukena dira, ez dira emerkienak, baina oso robustua dira eta oso resultago ona emoten da. Problemia, tierra raras, eta Txinan itzen dira gehienak. Gero dare, hau da, imanak itxeko. Gero dauzkazu, zeldak itxeko, beste zer nikel, kobalto, litio, manganeso, honedanak be, materia prima honedanak erabiltzen dira, zeldak itxeko. Silizio, bai. Gracias. Beste bat, Ander. Bueno, hemen dauzko Miguel Altunako ikasliak instalazio elektrikoko ziklokuak, erdimailakoak, eta goimaiako automatizazio eta robotika industrialeko ikasliak. Zuk daukasun, oingoz daukasun informazioakin, nundik joko zinuke gaztia izan da zure enpresa sortzeko. Zuzan zu Laspiurrek, itxin dozuela aukera desberdinak aztertu eta inbertidu, gazte batek bere kabuz azteko, nundi joko zinuke gai honetan?
ekintzaile izatea eta proiektu industrial bat zerotik hastea oso nekeza da. Nik pentsatzen dut, inkietude hori baldin badago, askoz beharrezago dela industrial munduan esaten dut, intraemprendizaje, zela izaten den, baina horretan sakontzia uste dut interesgarrixagoa dela norbera bakarrik hastia baino. Lehen erakutsi dut zueten proiektuetan sartzeko, ekuida de esperientzia potente bat, baina hortaz aparte, atzetik bebai, trajektoria industrial bat egon bia da, muskulo finanzieru eukibia da bebai, eta reputazio puixkat bebai sektorian, porque bestela oso nekeza da, Volkswagen, Seat, Volvo, edozein fabrikanteri jun, eta zu proiektu bat aurkeztu eta aurrera garatzeko. Eta adibide klarua da, lehen esan dutzueten hau. Non dago, errungaren motorrak, inverterra. Hau, esplikatu zuten lehen, inverterra hau, diseinau, dau Donostiko startup batek. Honek hasi zian 2020an, lau sozio zian, eta piku urteko lau mutin. Esperientzia zauken laborala kanpuan ibilitza, baina zerotik hasi dira. Baina zerotik hasi dira diseinatzen. Fabrikatzeko kapasidadeik ondio ez dauke. Orduan indabena da, produktu bat diseinau eta lizentziau. Eta gu Gabizerekin kolaboratzen ja bakarrik ez, bigarren finanziazio ronden guz hartu eta ja erekin sozioak inga, eta guk indotza hona da proiektu bat eskaini, eren bidez, fabrikante bati, build to print esaten dotza hona. Ipo horlasek hau diseinau dau, baina proiektua da Laspiurren montatzia. Laspiurrek liderautako beste enpresa baten, Mobil Polo hortan, inversore honek montatzia. Orduan, zure galderai erantzun joxu, ekintzaientasuna erreza da, oso politxa da. Ni bentsat apasionau bat naiz mundu hortan. Egisa da, industrial munduan, barrera asko darela zerotik hasteko. Orduan, gomendako notzan hori, intraemprendizaje prozesu bat hastia enpresa baten. Eta gero, zerri buru sakondu ikasketetan, elektromobilidadea, ja realidade bada. Eta hemendik aurrera, geixau implantauko da. Ez dut esaten bakarra izango danik, porque teknologia asko dare batera konbibiduko da benak, ez dut uste 100 urteko desarrollo termiko bat galdu biako danik, baina elektromobilidade inguru hontan proiektu asko gongo dira. Eta ontxe dago momentua automatizazioa aplikatzeko 100%, porque produzioa olako periferiko edo olako powertrain hoi axelena ontxe hasibia da. Orduan aukera asko gongo da robotizazio ikasketak aplikatzeko automatizazio prozesotan olako produktuak ensamblatzeko. Gu bentsat hortan gabiz eta guk Laspiur moduan dimensio problemak eukitzen gabiz. Porque gu divizio industrialian urtean 20 milioi fakturatzen ditugu, normalian. Eta gabiz eskaintzen proiektuak, eta proiektu bakoitzak 20 milioi baino goixau dira. Orduan, juten ganean bezero batena, eta presentatzen dut zaunean lai auto osua, askotan kredentziale faltak dauzku bebai. Porque itzen ditugu proiektuak 2 milioikuak, 3 milioikuak, laukuak, handixenak. Ontxe dauku bat, Volkswagenen dako, isa 150 milioi dira. Orduan, teknikamente uste dut, konfiantzia mondot zaula, kapazak izango ginela itxeko, baina erak dauzke dudak gurekin ez gani itxoko olako proiektu handi baten. Orduan, ekintzaile moduan, ekintzailea gauntxe elektrizidade mundu, elektromobilidade mundu hontan. Egisa esan, kompetentzia asko besta gola ondio. Orduan, pionero moduan gabiz bintzat estatuen. Zulasai, 150 milioiko proiektu horretarako, hor dauzkazu prest lan itxeko gazte pilua, orduan horretxe bintzat, lasai, loinik ezu. Nik Ander, sortu den bizalantzari erantzuna igual ikuspegi teknikotik bat, voltaje altuko sistemak eta beste sistemak interferentziak sortzen da ben edo ez, alta densinoko kable guztiak kotxe elektrikotan apantea uta juten die. Eta horrek ebitatzen dau interferentziak sortzia beste sentsoriekin eta sistemekin. Eta beste galdetzen zinuen reziklagia edo baterixen reziklagia, lehen Ander gaitzatu dau lehengo hibrido komertziala esan daigun Toyota Priusa,
batez be, bigarren generazioan da hirugarrenean erabili da pila bat taxisetan. Pila bat. Eta horretan, ja merkado paraleluan sortu izan die regenerazio sistemak eta askotan zikluek agortu ondoren berz erabiltzeko sistemak eta garatu die. Inkluso zeldak izurrautakuan, baterisa osoak aldatu beharrean zelda aldatzeko eta konpontzeko sistemak eta oso garatuta dare, eta segura asko teknologia garatu dela bestetara azkenian erabilira oso ondixa eukidabena merkatuan, hori garatu da lehengo ez, nik uste dut bestiak behungo dela garatzen egin berdinian. Eta oin galdera, Ander, batez be, eta lanbidezketako ikasleak indaben galderaren ikuspegi hortatik, garbi dago merkatu berrizak zabaltziak, esplotazio berrizak sortzen dituztela materia primen eta inguruan, eta guztiapen horrek sortu lehizken zalantza ingurumen eta etikoak begon lehizke, baina muga fizikoak be badare. Eta hortik galdera neria batez be. Gaur egungo parke mobil automobilistikoa ikuspegi honekin garatu ahal izateko ze muga ikusten die enpresa mundutik. Uste dut nahiko garbisa dela Bergaran 5.000 ibilgailu inguru, Europa mailan hainbat milioi eta mundu mailan 100 milioi kotxe epe motz ertain eta segurasko luzian be ez dagola ordezkatzerik materia primen muga bera ja izango litzakelako nabarmena ez. Horren inguruan ze hausnarketare eta ze aurrikuspen ikusten die. Bueno, situazio normal baten, geopolitikako arazo gerraik eta ez da honean, holako gauza erraruik, krisisik edo ez da nian ikusten, mundu mailan merkatua normalian 100 milioi kotxe kua izaten da. 100 milioi kotxe saltzen dira munduan. Orduan, ontxe gabiz, isa erdira. 2022 lehenengo semestrea izen da, azkenengo 40 urtetako 6 hilabete epeko kotxe gutxien saldu dien 6 hilabetia. Orduan, segatik saltzen gabiz hain gutxi kotxe, teoria asko dauz, baina bat da incertidumbre teknologikoa. Jendiak ez dakik ze kotxe erosi. Lehenengo joxun galderia erantzuta ze kotxe erosiko zinuan, jende asko galdera hori itxendotza buruai, eta aurretik dokan kotxea zela gaizki ez dabilen, itxointzen dabil kotxea aldatzeko. Hori parte batez. Orduan, danak aldatu dia golpian, ez, urtian 1 milioi kotxe aldatzen dira. Ritmo hortan kotxe elektrikuak fabrikatzeko gai izango ginen? Gaur ez. Gaur kotxe konbustinokoak saltzen jarraitzuko dira. Orduan, zela ikusten duen guk bi ikuspuntu dozku, bat kotxea saltzen ditugu, eta beste alde batez, bienez de ekipo kotxeak fabrikatzeko, o kotxien periferikoak fabrikatzeko. Gure ustetan dago incertidumbre teknologika horregatik enbalsamauta dago konsumo bat. Kotxeak munduan saltzen dira, ez bakarrik kotxe zarra izorro dalako, bakarrik konsumoa, beste necesidade batzuk dare, beste kapritxo batzuk, beste gusto batzuk, eta kotxek aldatzen juten dira. Orduan, azkenengo 2 urteetan COVID-agaitxik, sobre todo, gaitxik, COVID gertau zanetik, jaisten doia demandia, eta nik uste dut, puiskat, elektrifikazio mundu hau gehiago ezautzen danean, eta geopolitikamente, seguridade, krisis, inflazio horren dara puiskat desagertzen dienean, nik uste dut berriz merkatua itzuriko dala, ez da egite 1 milioira, baina gertura itzuriko daula. Edo rebote potente bat egongo dala pentsatzen dut. Rebote hori elektrikoa dana izaten bada, gaur egunean ez dago infrastrukturek horri aurre itxeko. Hori izan beste galdera, infrastruktura aldetik batetik dago produktiboa, baina bestetik lehen aitzatu osuna eta parke hori elektrikora jungo balitz, sistema elektrikoa dauzkan mugak, ez? Eta hori uste dut izango ala baldintza. Oindala, 3-4 hilabete ikusi dugu, gazakin problemak eukiko ginuela entzuten hasi ginean, ikusi ditugu gobernantiak sugeritzen aire kondizionagoa hemen dago, argixak hemen dago, orduan, argixak hemen dago bihar baldin gure etxetan, zela karrauko kotxea, ez?
kontrasentido pixkat badaka, baina, bueno, lehen esan duguna. Ez daukat dana elektrikua izan biharrik egun batetik bestera. Kotxe hibridua gare, eta infrastruktura geixo garatzen jungo dira, teknologizia geixo doia aurreratzen, orduan, ez da erreza ikustia zela jungo dana avanzatzen. Baina bai, klaru dago gauza bat, elektrifikazioa etorri dela geratzeko. Orduan, baina ez bakarrik, nire ustetan. Atzera berriro, ez da nahi pelmia izateik, eta igual izango naiz, baina, bueno, nik horre etara dozuen hori gai hori, baterixen bizitza hori ero, zenbat bizi ero, zenbat denpora iraun leiken, bai, importantia da, oso importantia da, zenbateaino zela neurtzen duen kontaminazioa. Kotxe konbentzional batek, ero elektriko batek. Da hori sakondu bialitzake pixka gehiago. Zaitxik, segun numeruak nola eta atzaitxosun, kotxe elektriko batek gehiago kontaminatzen dau, bere historia danien urtetzen da benetik azkene arte. Beste kotxe normala paino. Baina, bai egizia da, hemen urten dau, esaten dau horrek, baterixa horrek, reziklajeko teknologizia noren premia dukala, da derri horra izango dela. Ekonomia zirkular horretan sartu bia da hori garbi da. Baina beste gauza bape badao. Zaitxik estudizio bat azaldu zen, revista tekniko baten, oin dala 3-4 urte, ez oingua. Eta arek esate zeban, azaltze zen, da demostrantze zeban, eta datuak emota zitsuan, segun zena sinotan zabilen kotxe elektrikoa, segun elektrizidea hori sortzela produzitzen den arabera, askoz bez gehiago kontaminatze zebala beste dutzu, baino, da, diferentzia nabarmena zen, esate baterako, Frantzian, zeuken zera honi nuklearra, eta oso gutxi kontaminatzen dau kotxe elektriko batek elektrizidadiak inibilitza, konsumoan. Baina ostera Polonian, dana zehakinik etzakin zela itxe zeben, urtetze zeban, bilurgarriko numeruak. Osea, hemen gauzia nik usten dut erabaixak hartzeko polikitxa pixka bat zertu estuizio inbia dila. Nik neuk gaur egun handerrek esan dau hibridoa, nik diesela erosiko nuke. Momentu honetan, tranquilamente, alabe. Oin konsumitzen daben diesel honek oso gutxi kontaminatzen dabe. Badauzku, nik hori baino beste gauza bat egingo neuke. Politika bat kotxe zarrak erretirau eta berrixa sartzeko merkauan. Zaitxik horrek kontaminatzen dabe ikaragarri asko. ITV-a pasauko dabe, baina trampa dare. Eta hori ikusten da kotxiagoin, eta horrek etxo pasatzen ITV eta JK-a da isola kalian. Horrek gauza horre badare. Bueno, hoxe bakarri nahi neban esatia. Bueno, Miguel, ondo pentsategat. Nik niretako hibridua erosiko neban, hilian 4 bostaldiz juten ezelako Madrilera, baina zuk zuretako, etxetik eta jarrera juteko, gasoiezko kotxiekin oso ondo zoiaz. Eta arrazoia daukazu, gaur eguniko kotxe diesel batek, zentral kimika moduko doa da. Oso gutxi kontaminatzen dau lehenko kotxe zar baten aldian. Gero beste tendentzia batzuk badauz de uso, kotxe xerina, edo kotxe konpartidua, kotxe autonomua, 1000 gauza dauz, baina ez da berdina, Xangai bizi eta kotxe egutzi alperri da, porque zinduzu aparkago, edo Bergaran bizi tantzulan lanin. Zela jungo za kotxe konpartiduan. Eta gero Domigan eskiatzera jun. Esileik, Orduan, herrialde bakoitzian, necesidade diferentiak egongo dira, eta juten baza Noruegara, enuko 80 kotxe elektrikoa dira. Beste infrastruktura badago preparauta, eta rekorrido motzak itxen ditu,
Listo.